esaten ari dira, abia handiko trenaren inbertsioarekin jarraituko dutela egoera ekonomiko honetan. Eta era berean, bermatuko dutela ere, osasun arloan, hezkuntza, zerbitzu sozialak. Nahikoa da, trampan ibiltzeaz. Nahikoa da, gezurretan ibiltzeaz. Guk argi daukagu, Euskal Herria Bildukuek oso argi dekogu. Bestelako kuidaketa eredu baten alde egiten dugu. Pertsonak erdigunean jartzen dituena, justizia sozialan oinarritzen dan eredua. Urteotako borrokekin lortutako eskubide sozialak eta laboralak ezin dira murriztu, ez dugu onartuko. Guk argi daukagu zertarako nahi dugun burujabetza. Inolako inposaketarik ez jasotzeko. Ez politikoak eta ez ekonomikoak. Eta horregatik egin nahi dugu apustu bat. Apustu ausarta. Herri bat sortu nahi dugu Europan, estatu libre bat Europan.